Obra hau, udazkenean, astea, espero dugu. 17 milioi terdiko aurrekontua dugu, eta 20 hilabeteko epea. Amainako garalekuaren eta hartantzako geltokiaren arteko zatian, bikoiztu egingo dugu trenbidea, eta Amainan geltoki berri bat lurperatua eraikiko dugu guztiz irisgarria. Gainera, Amaina eta Legarre artean trenbidea estaliko dugu 10.000 metro karratuko plataforma handi bat sortuz. Zalantzarik gabe, aldaketa urbanistiko itzela eta ikarigarrizko hobekuntza ekarriko digu pasealeku berri horrek.